www.radiogorgia.info. Pentsatu genuen egokia zela, bueno, gaur egun indarrean dagoen grafitin mundua isladatzea eta gure kanpainan sartzea. Eta kontutan izan da, Iruñan daukagula esparru horretan talde oso potente bat, hemen daudenak hain zuziren kanularen inguruan ibiltzen direnak eta horrela, bueno, aukera eman genion udalaren bitartez, hemen dagoen frontoi hau, Arantzadiko frontoia, betiko frontoi ezaguna, baina bueno, nahiko baztertuta gelditzen dena, baina bueno, dignifikatzeko eta horrela, eta leku egokia da, hain zuzen ere baita ere, bere dimensioak kontutan izan da, mural ikaragarria egiteko, eta batez ere baita ere, pues hori, edertzeko leku hau, eta gure kanpainari zera, bueno, pues beste urrats bat emateko. Testu inguru nahiko berezia suertatzen ari da, aurten, bueno, dagoen dinamika gisa politikoa kontutan izaten badugu, berriak ditugu, zera, martxoak 8ko mobilizazio ikaragarriak, emakumezkoenak, berriak ditugu altxatxuen aldeko manifestazioak, eta berria ditugu manadaren inguruko manifestazioak, eta hor berriro daukaguna, zera, kolokan da Espainiako justizia, Espainiako 78ko zera, sistema kritikatzen eta kolokan jartzen ari dena, eta bai, bestaldetikan Sanferminak datoz, 40. Urtemuga dator, eta ikusten dugu 40 urte pasata gero, justizia, injustizia espainiarrak berdin ari dela. Eta esatako, gure kasuan, esatako impunitate haundiz jarraitzen du orduan gertatutakoa, baina bat egiten du gaur egun dagoen egoera guzti hoiekin justiziaren aldetikan. Justizia esa, edo justizia oso kaskarra, espainiakua, orduan zen, 40 urtez irauntzun, eta ordun indarrean dago gaur egun bere jokaera, eta hori da San Fermin hoietako testu ingurua.